Eguardion eta ongi etorri danoi, Endesa Liga da, Endesa Ligako zazpigarren jardunaldia. Real Madrid ordaukazu aserako bostekoan izango diren jokalaria gaur Real Madrilen Llull, Begic, Miroti, Suárez eta Fernández, eta Jeska Bizkaiari dagokionez berriz joko antolatzaile lanak eginez Zizic, Rakovic, Mumbrú, Herbel eta Basileiadis. Zazpigarren jardunaldian bai aurrez aurre lehenengoa liderra oraindik partidurik galdu ez duen taldea Real Madrid, eta bestetik Jeska Bizkaia hirugarren oraingoz partidu bakarra galdu dute, lehenengo jardunaldian izan zen hori, eta Larrokan Kanarietan hain zuzen ere geroztik bost ligan segidan jarraian irabazi eta baita Eurokapen joan den asteazkenean Buduknosten kontra. Beraz punta-puntako partidua, Real Madrid eta Jeska Bizkaiak datu bat. Real Madridek Endesa Ligan partidu bakarra galdu du etxean azken 3 urteetan liga regularrean, eta hori Jeska Bizkaiaren kontra izan da. Gogoan izango duzue baita ere, igaz Euroligan final laurdenetatik kanpo utzi zuela Real Madrid Jeska Bizkaiak. Beraz, partidua bizi-bizia, hasi aurretik behintzat, eta hala espero dugu gero. Hala izan da dela baita hasten denean ere. Josan Aldalur, eguardion. Hasi egingo da beraz. Norgaiagoka baloia goian, Herbel eta Begic. Baloi horren bila, eta zuria izango da lehenengo erasoa. Fernández, Rudy Fernández. Aurrenengo personala, Rakovicek. Begira, 10 segundu ez dira jokatu eta lehenengo personala, Josean, eguardion. Bai, eguardion, berriz ere, hasieran gure eta konzentzulu guzti. Suárez ekipiniko du baloia jokoan, kanpora, Sergio Llull. Gaurkoan, diferentzia nagusia, partidua hasi aurretik behintzat ala esan liteke, antolatzaile postuan dute bi talde hauek. Rudy Fernándezek, hirukoa, lehenengoa sartu egin du, aurreneko aleginean sartu egin du, esaten ari nintzen, Josean, Zizic bakarri dauka, Raúl López lesionatuta dagoelako Jeska Bizkaiak, eta AC3 antolatzaile Real Madrilek, bi Sergioak eta Draper, ez da? Bai, ados nago zurekin, ez? Lerro batean baldin badago gaur aldea edo diferentzi galanta da antolatzaile posizio hortan, ez? Ikusita zein indarra daukan Real Madrilek eta horreko zaitasunak kontuan izanik Raúl Lópezek lesioa jaso zuela azkeneko partidan Eurokapen, eta pentsatzen dut Zizicen beharrezkoa gaur izugarria izan beharko dela, baina lehenengo falta dagoeneko egin du, ez? Bai. Lehenengo minutua ez da jokatu oraindik, ez da jokatu, eta dagoeneko personal batekin dago Zizic, greziarra. Eskarmentu handiko jokalaria da, baina oraindik ez du bere maila erakutsi Bilbon dagoenetik, eta bost eta utzekoa orain Mirotic sartu da barruraino, ezkerrez gakoa. Real Madrid ondo partidu haseran. Lehenengo erasoan berriz txapela ipini diote Rakovic'i, Mumbrú kurrunetik jaurti, sartu egingo da, ez da negarrez, baina irten egin du baloia kustaian ikututa gero, beraz erasoa berriro ere zurientza da. Keinua Miroticek, atzera berriro ere 3,marrara. Begic'i, Herbel lurrera, errebotea Zizicek, lurrean gelditu da Herbel, eta gelditu egin dute orduan jokoa epaileek, bada ezpadan, min etzezan hartu Herbelek. Herbelek berak ipiniko du beraz jokoan baloia, jabetzan beltzak dira, Rakovic, Herbel eta Mumbrú. Batikoa egin nahirik, Miroticen falta izan da, ez? Hor pitatu dutena horregatik geldi dute jokoa. Hala ematen zuen errepikapenean, bai. Ez du nik halakorik ikusi, baina ondo Basileiadis, bai, sartu eginda Basileiadisena, 3koa gainera, 5 eta 3. Kostas Basileiadisen 3koa, lehenengo puntuak bilbotarrek.
Eta bi entrenatzaileei deitu egin ditu bi entrenatzaileak. Hor daukazue mahaiko arduradunak, epaile nagusiak. Firma falta zen. Hau da marka. Pablo Lasoren firma falta zen, baita Fotis kartxikari zena ere, ez dut alakori sekula ikusi. Barkamena eskatu du epaile nagusiak noski, baina ez dut sekula alakorik ikusi. Ez da nik ere. Jakina, gero esango zuten bestela, behar bada norbaitek inpugnatu ere egintzezakela partidua, ez da? Bai. Eta bada ezpada, legea betetzeko, araudia betetzeko, partidua hasita gero, eskatu diete entrenatzaileei beraien firma. Ara, Mirotic, zer egiteko gauza den? Aspaldi dakigu, baina egiten du behin eta berriro doai handiko jokalaria. Erbelen aurrean sartu dirukoa orain. Mumbrú eta Suárez. Poste txikian Mumbrú, bai, oso ondo. Mumbrú badaki hori egiten, ondo asko gainera. 8-5. Ez da joan behintzat, Josan. Partidu hasiera honetan Real Madrid zebostuta utzekoekin, bazirudien, joan egin zitekela, utzi egin dio lehenengo kolpe honi Geskrapek. Ez ondo ari da jokatzen, Geskar Bizkaia orain arte nahiko txukun, mantenduz bere disiplina defentsako lan hortan, eta pentsatzen dut partidan zehar ikusita nolako gabeziak eta ze talde laburra eraman dut Madrilera, horrela jokatuko duela, zentzu honez. Azkar jokatu nahi izan dute eraso hau, Erbelek garbi egindu jaurtiketa, baina ez du asmatu. Beraz 8-5. Orain bestaldean Suárez eta Mumbrú borrokan. Suárezek pasa, oso luze jaurti du, eta Mirotic badator. Erraz. Sartu eginda barruraino, aurpala zutzitu baloia. 10-5 markagailuan. Rakovic eta Begic, ez du lan erraza izango. Rakovicek Begicekin handia eta oso begira berriro ere ze txapel ipini dion Basileia dizi, lehen ere bai. Orain pertsonala Mumbruk egin du. Llull beti bezala, berriz ere ondo dago, jokatzeko moduan dago eta beti bezala 6. martxa sartuta, bizkor kontrarasoa burutu nahirik. Bai, ohiko jokoa, Real Madrilek askotan erabiltzen duen jokoa da hori, Lasori gustatzen zaio baina azkar jokatzea, lehenengo pasean, transizioan, kontrarasoak pilatuz, oso errez lortzen ditu puntuak eta horre ikusi dugu taktikoki badirudi aholkuak nahiko garbiak direla, saskirak eta errezarik ez. Hori da, moztu beti bezala. Kontrarasoan baldin badatoz, jokaldiak gelditu. Suárez, hirukoa berriro ere, Rudik egindu bat, Suárezek beste bat, eta 22 balorazioa beraz, Real Madrilen aldeko. Hor da Mumbrú, ez da hau ere, ez da sartu. Lehen ere negarrez kanpora, oraingoan ere bai 13-5. Juliena hirukoa da, baita barrura ere. Kontuz, orain bai, orain hartu du eta diferentzia. Real Madrilek 16-5, 11 goitik dira Real Madrilekoak. Eta hiruko jaurtiketetan behintzat oso ondo Real Madrid orain arte. Sartu egin ditu bi Rudi Fernandezek, Suárezek ere bai, Miroticek ere bai, eta Llullek ere bai. Beraz, datuak esanguratsuak, hiruko jaurtiketan. Ea entzuteri daukagun Katxikariz. Erremoteetan, 6-1, horretan ere Real Madrid nagusi. Eta jakina, Josan, Real Madrid sekulako taldea da. Gogoan izan egungo Kopa Txapelduna badela, Euroligan ere partidu bakarra galdu duela. Eta oraingoz behintzat, 6-0 Endesa-ligan, oraingoz liga bera irabazteko ere favorito nagusia talde oso borobila. Bai, talde borobila oso luzea eta badirudi konfiantza izugarria daukan taldea dela momentu honetan. Kontuan izan berdugu gainaz aurten partida bakarra galdu duela Jinkirena auka.
eta beste partida guztiak irabazi egin dituela, eta nahiko errez esango nuke, ez? Konfiantza izugarrekin ari da jokatzen, eta badirudi ez baldin bada ondo defenditzen eta gelditzen jokoa orain egin duen moduan Katxikarisek, ies egiteko markagailuan izango dela aukera. Bai, 11-2 partziala sartu dio, 11 puntu goitik, orain arteko diferentziarik handiena, eta Hamilton jokoan orain. Rakovic eserita, Hamilton jokoan, Zisis. Pertsonala egin diote. Bere buruarekin asarre, jaurtik eta ona zelako eta sartzea espero zuelako, baina begitx hainda hundia, oso zaila dala gero hor, jaurtiketak egitea honek besoa luzatzen duenean. Bai, 2 metro eta 6 zentimetro dituen jokalaria da, eta gorpuzkera ez dauka izugarria, baina oso luzea da, besoak zabaldu ezkio, espazio asko erabiltzen duen jokalaria da, eta badirudi ez, Bosniako jokalariak lan bikaina eta konfiantza lortu dela, Pablo Lasorenak. 16-6, 5 minutu. Eta 7 segundu lehenengo laurden hau bukatzeko, oraingo zointzan nagusi dira Real Madrilekoak. Urruneko jaurtiketa oraingoan ez da sartu eta lehenengo errebotea Hamiltonek, ondo! Hor, estatu batuarra, Zisisek, Basileia dizi, ez du jaurti nahi, kanpora atera behar, Hamilton goitibera! Goitibera Hamiltonek! Eta txistuak hemen zaleek, baina badakizue Hamiltonek keinu hori oso gustoko du, behin sartuta gero besoak zabaldu egiten ditu. 16-8. Energia ematen dio taldeari, Jeska Bizkaiari Hamiltonen lanak. Eta puntuak. Rudi Fernandez, ez da sartu oraingoan ere, errebotea Mumbruk, Zisis. Ez du azkar jokatu nahi, Basileiari izteukan baloi eske hor da. Mumbru, lasai egoteko berriro ere sistema egiteko eskatzen du orain Basileia dizek. Zisis eta Hamilton. Keinua, kanpora, Erbelen jaurtiketa, orain bai! Orain sartu eginda Erbelena. Eta berriro ere badator poliki beti gora. Txaloka, Katxikariz bere mutilei. Lan bikaina ari dira betetzen partzial honetan, eta badirudi Hamiltonekin hor barrukaldean ere sendotasuna lortu dutela, eta konfiantza erasoari begira, beste aukera bat sortzen dulako New Yorkeko jokalariak. Juliek irukoa, hau bai, hau sartu eginda. Suarezi biko defentsa egitera joan zaio Hamilton, eta bestaldean bakarri zen Llull, sartu egin du, begira ondo, oso ondo orain Mumbrú. Atzekaldetik etorrita, hor lo hartu ditu Real Madrileko defentsa, 19-12. 4 puntu daramatza Mumbruk oraingoz. Rudi Fernandez eta Mirotic. Llull berriro ere irukoa, baita hau ere zer da gero. Zer da gero Sergio Llullen beste iruko bat. 4-3 sartu ditu orain arte. Antolatzailea, kanpora Mumbrú. Zisis, lasa jokoa berriz ere. 10-koa da diferentzia, Zisis barruraino bera bakarrik. Begitxek, pertsonala egin omen du. Perez Pizarro bertan zegoen, eta badirudi zalantza gutxi izan dituela, eta esan dio nahiko garbi, baloia bai, baina eskumuturrare bai, ez dakit hemen errepikapenean. Nahiko garbi ikusi dugu bai. Zisisek bere aukeretariko bat horixe da. Ez baldin badu kanpoan inor jartzeko moduan ikusten, bera sartu behar da. Eta lehengoan, Buduknosten kontrare ikusi genuen, geroz eta konfiantza gehiagorekin ari dela jokatzen. Eta hori bere taldeak gardu, areta gehiago, Raúl López orain lesionatuta dagoenean. Badakizue 3 bat asterako, zangoan min hartuta dago eta zaintiratu txiki badauka. 22-14, 2:50 lehenengo laurdena bukatzeko. Llulli presioa egitera orain Mumbrú atera da. Zonakako defensa jarrita dauka. Katxikarisek 3-2. Suarezen jaurtik eta irukoa da, ez da sartu. Errebotea Hamiltonek. Lehen leku beretik Llulliak egin du, sartu egin du iruko hori orain. Bilbotarren mesederako ez du asmatu. Real Madrileko jokalariak. Zisis! Ez da sartuko ba. Hau errebotea Begitxek badoa azkar Llull. Ez doka pertsonala egiterik Zizisek zaindu egin beharko dituta.
gaur minutu asko jokatu beharko lituzke Greziako antolatzaileak. Miroticek irukoa, bai, ze garbi, zein eder. Eta Herbel begira, ez da iritsi orain punteatzera. Lehen ere alaxe gertatu zaio Miroticek, ez dauka lan erraza, noski, Herbelek. Ez kanpoko marra ezin dute ondo zaindu, agian horregatikan aldatu du zonakako defensa noiz behinka Kazikarisek, baina hala ere oso errez ari dira jokatzen, Madrileko jokalaria. Amaika jaurti dituzte eta 7 sartu Real Madrileko jokalariek irukoetan. Lurrera, Rudi Fernandez eta baloia. Oraindik ere zuria izango da. Horba, momentu erabaki horra izan litekena. Real Madrileko aldaketak ikusten ari gara, baina Grimau ipini du jokoan Kazikarisek eta Zizisi atseena eman dio. Beraz, 8 minutu terdi jokatu ditu Zizisek. 9 behetik markagailuan Jeska Bizkaia eta orain legezarrean aspaldiko partez Grimau joko antolatzaile lanak egin beharrez. Bai, ez dauka lan erreza. Egindakoa da, ez da, Josan? Bai, egindakoa da, lan hori noiz behinka, askotan otuta gaude, ez, Barcelonan zegoenetikan, eskolta moduan jokatzea, antolatzaileak beti izan ditu inguruan, baina beha neko trebea da baloia egotzen, agian otxuran faltak izango ditu, ez, zuzendezketak egiteko, baina defensa arloan, ikuspuntutikan, gaur gogortasun gehiago ere baitzeko antolatzaileen gainean izango du, ez, Grimaurekin. Horba, Grimau, Jose Grimau, joko antolatzaile lanak eginez Barsan ere inoiz egin zituen, eta igaz ere Europan gogoratzen naiz. Aaron Jacksonek momentu txarrak zituenean, ipini izan du Kazikarisek. Araba, Grimau, lehenengo 2 puntuak sartu ditu Kataluniakoak, 25 eta 18. Eta azken jabetza izan liteke hau lehenengo laurden honetan. Real Madrileko entzat, Slaughter da orain. Bibodanak egiteko Rudiren jaurtiketa bai, berriz ere barrura, zer da hau gero. Oso ondo ari dira kanpokaldetik. Lauti 2 sartu ditu Rudi Fernandezek, baina orain arte behintzat asmatzen ari dira. Basileiadiz, ondo moztu du, oso ondo moztu du. Eta oraindik beste jabetza bat, hala ere, Utsartea, 28 eta 20 markagailuan apur bat. Hurbildu dira Jeska Bizkaiakoak, baina beti gora. Atzetik etorrita jokatu behar hori nekagarriagoa izaten da. Bai, noski bai ez da, baina hala ere esan behar dugu ez, Real Madrid izugarria ikusten ari gara da, iruko marratikan askotan egiten du saiakerak Lasok bere ohiko jokoan, baina 8 dagoeneko sartu ditu lehenengo laurdenean, ez dira zenbaki normalak, espero dezagun, ez, gogortzea zerbait gehiago defensa hori Kazikarisek eta porzentai jaistea eta pixkanaka sartzea berriz ere partida, espero Bizkaia. 18 irukoetan, 67 dira Real Madrilekoak, eta 50 berriz Jeska Bizkaiakoak. Laso. No, lo juegas, lo pintas y le das a Di. Si ves que Di está sobremarcado, lo juegas. Un tiro y el balance. Azken jabetza, orduan. Honako hau Real Madrilentzat lehenengo laurden honetan 8 goitik. Real Madrid, partu osoan zehar goitik dira, eta Draper ipini du orain jokoan Lulekin batera. Pablo Lasok, goan izan Urriako entrenatzailerik onena Pablo Laso. Gasteiztarra, laguna honere ibilitakoa entrenatzen, eta makina bat urte, jokalari moduan Baskonian jakina. Llull, Draper, bera barruraino, kanpora atera, Lullen irukoa, sartu, ez da sartu, errebotea, Mumbruk jaurti egin beharko du. Uztaian jo, eta kanpora joan da 28 eta 20, Real Madrid aurretik. Hogeita 8 eta 20, Real Madrid eta Jeska Bizkaia aurrez aurre, liderra Real Madrid, 6 irabazita bat bera ere galdu gabe.
Noski, orain arte behintzat, Endesaligako talderik borobilena egindakoa da. Igaz, egin zuen taldea Lasok eta aurten aldaketa txiki batzuk sartu ditu, baina igaz amaitu ere denboraldia ederki amaitu zuten. Liga irabazi Bartzelonak irabazi zuen arren, oso final polita izan zen, aurten hobeto, ekarri ditu bai, Slaughter ekarri du Draper, baita Seimer ere dagokionez, entrenatzen ari direla, eta ondo entrenatzen gainera, baina gogoan izango duzu, maiatzean min hartu zuela bere belaunean eta operatu egin zutela, eta beraz apurka joan nahi du Pablo Lasok, ez daukala behar gorririk oraindik, eta azken finean 12 jokalari haundi, eta jezarleku luzea izango du Real Madridek, zenbaterainoko importantea den hori, ezta? Dirua honelako jokalariak ekartzeko. Bai, gainaz pentsatzen dut Real Madrilen helburua ez dela izango bakarrik Endesaliga irabaztea, baizik Euroligan ere Final Fourra iristea, ez? Ikusita ze gertatu zen iaz, pentsatzen dut hortarako indartu dela, ez? Barneko jokori eta kanpokaldetikan ere bai, ez? Rudy Fernandezekin ere lortzen ditu izugarrizko aukerak, hiru antolatzaile handi hauekin eta azkar hauekin baliabide asko erabiltzeko moduan ditu, eta pentsatzen dut talde sendo honekin aukerak izango dituela, ez? Gutxienez borrokatzeko, iristeko Final Four hortan. Bai, joan den urtean, Euroligatik kanpora, hain zuzen ere, Jeskar Bizkaiak utzi zuen, gero Jeskar sartu zen final laurdenetan, eta Txeskaren kontra, hortxe izan ziren Final Fourrera iristeko bilbotarrak. Beraz, zurien mamu beltza da, Bilbao Basket azken urteotan. Gaur oraingoz, 8 behetik, Grimau eta Draper. Grimau kanpora, Jaurtik eta Hamiltonek, bai, barrura. Ondo hasi dute. Bai, Bigarren laurden hau, beltzek. Grimau sortzen ditu aukerak hor, antolatzaile moduan jokatzen du beko zutoinean, eta normalean antolatzaileak ez daukate otxura, ez? Beko zutoinea defenditzeko, eta berak eskolta moduan edo egaleko moduan jokatzen du askotan hor beko zutoinean, eta puntuak pilatzeko aukera izango du. Baloia, zuria, Suarezek Jaurti egin behar. Ondo. Etzen denbora barruan, jabetza bukatuta zegoen ordurako, eta zein garrantzitsua izaten den honelako defentsa on bat egitea, kontrakoak, arerioak 24 segunduak jan ditzala, Jaurti gabe horixe gertatu da orain. Eta Potxius ere kantxan, Draperrekin batera. Reyes ere pibote lanak eginez. Grimau, Hamiltonen laguntza dauka. Mumbruri. Potxos eta Mumbru, ies egin dio Mumbruri. Bizkor etorri da Draper, nik uste ikusi ere ez duela ikusi Mumbruk. Bizkorra da Draper oso, eta batez ere Potxius egin zegoen. Zazpi segundu izango ditu jabetza honetan. Jeskrapek, Mumbruk Jaurti, irukoa da, barrura, iru. Mururen Jaurtiketa, erdi-erditik, barrura, 28 eta 26, 2 puntura ipini da. Bilbao Basket. 8 eta utzeko partziala egin ondoren. Hor da, Reyes, kanpora, Potxius, ez du Jaurti nahi izan. Ez da sartu ere, errebotea Grimau, oso ondo, Grimau dagoenetik jokoan ez dakipanik, hobeto ezari den jokatzen Bilbao Basket. Gehiago estutu defentsa eta bai zeltasun gehiago dituzte, ez, iruko marra bilatzeko kanpokaldetikan nik uste irabazi egin dula, ez, eta bai Mumbrurekin eta Grimaurekin aukera dituzte, ez, antolatzaile moduan jokatzeko eta zuzentzeko bostekoa. Rakovic, pazientzia hundiarekin jokatu du berriro ere. Bilbao Basketek eta berdindu egin du partidua. 8 minutu, lehenengo zatia bukatzeko berdindu egin du Bilbao Basketek partidua. Lotxagabe, indartsu, ausart, sartu da barruraino Rudy Fernandez. 2 puntu lortu ditu. Grimau. Draper dauka orain gain-gainean. Basile Jadiz, pertsonala Rudy Fernandezek. Ez da baleko anoski. Jaurtik eta hori, baina Basile ez bada ere. Eta J.C. Carroll, orain, jokora Rudy Fernandezen lekuan. Zazpiko balorazioak indago orain Rudy Fernandez, biko bat Jaurti du, irukoetan lautik 2 sartu ditu.
Grimau eta Draper, Grimau jaurti, bai! Ondo berriz ere, eta pertsonala eskatuz gainera. Bai, oso ondo ari da jokatzen, hor oso ondo moldatzen da gainera, Roger Grimau eta antolatzaileak lehen esan duten moduan ezin du beharekin, laguntzak eskaintzen dituzte, hor ekipokidekoak, baina hala ere ezin iritsi garaiz, eta pixkanaka lortzen puntuak eta partidan ziero sartuta, ez. Bai, beste itxura bat eman dio taldeari Roger Grimauk. Zazpiko valorazioa orain honek ere. 4 puntu sartu ditu bitik bi. Potxisena irukoa da sartu. Barrura Potxisena. Ze kanpoko joko daukan Real Madrilek. Edo nor jaurti dezake, antolatzaileek jaurtitzen dute irukoa. Egalekoek noski. Sekulako jokoa. Kanpokaldean baita barruan ere. Hamilton. Eta Karrola indikan. Eta orain. Irten gabe. Ez da berotu, ez da? Ez da indikan ez da berotu. Berotzen bada. Ez da ella berotu gaur. Gorde ditzala bere indarrak beste partidu batzutarako. Rakovic hor pertsonala egin diote. Oso ondo behekaldetik sartuta, hor daukagu. Mumbruk ikusi du, Rakovic nola etorri den ondoko marratik. Pena! Bera jaurtiketari hor zentimetro pare bat faltatzen zaizkio sartzeko. Indarra purua gehiago. Pile pitxe kantxan dago, antolatzailea defenditzeko, arnasaldiak emateko Grimauri. Grimauk behar ditu, ez, ohituraren falta izaten dira, baloia igo, antolatu, zuzendu, jokatu erasori begira eta gero defenditu, batzutan gehiagizkoa izan liteke, eta agian horregatik ez, zentzu honez, pile pitx kantxaratu du Draper defentzeko. Baloia oraindik ere beltza izango da. Hor ikutu azkenengoz Slaughterrek ikutu omen du. Bai, errepikapenean alaxe ikusi dugu. Eta Grimau eta pile pitx bai, orain, joku antolatzen, Hamilton. Kanpora, Rakovic. Eta Grimau. Ez zeukan hor pick and roll egiteko modurik. Rakovic barrura, Slaughterrekin dago Rakovic. Gakoa, ez da sartu. Bere jaurtik eta ondo aurkitu du Rakovic, baina J.C. Carroll eta Grimau, kanpora, Slaughter. Urratsak egin ditu, bai. Keinua egiterakoan da gero barrurantza sartu nahi izan duenean, urratsak egin ditu Rakovicek, atsedena orain Mumbruri. Bi jokalari titular, edo bintza rotazioetan asko sartzen direnak, Raul López eta Morman lesionatuta eukitzean, oski, azkenean, kaltegarria da oso taldearentzat. Eta horregatik atseen hartu behar dute. Normalean hainbeste minutu jokatzen ez dutene. Grimau berriz ere oso ondo. Oso ondo Roger Grimau. Orain arte behintzat Bilbao Basketeko jokalaririk onena. Balorazioak ere alaxe erakusten du, baina jokoak. Jokoak batez ere, 10eko balorazioa. Jokoak batez ere beste itxura badauka. Grimau kantxan dagoenetik, eta ez bakarrik. Erasoan joko antolatzerakoan, baita puntuak egiterakoan ere. Grimauk dagoeneko 6 hartu ditu, eta behar bada Laso arduratu eginda. Eta horregatik eskatu du utxartea, 33 eta 33 da, eta markagailuan. Bai, azkeneko lehenengo laurdenean, Josean. Bai. Esan. Ez, hemen ikusi dugu errepikapenean, ez, nola jokatzen duen beko zutoinean, hor J.C. Carroll zeukan Grimauk, atzek aldetikan, Felipe Reyes eskaintzen laguntza, ezker aldetik, baina hala ere erabaki du, buelta erdi hortan irabaztea ondoko marra, eta bikaina dira jokatzen, Roger Grimau orain. Laso aginduak emanez, baina lehenengo laurdenean bazirudien partiduaren erritmoa Real Madridek menderatuta zeukala, baina gero bigarrenean aldatu eginda Zisis eseri duenean, Katxikarisek aldatu eginda, eta orain markagailuak berdinketa erakusten du, eta mairuna bai, baina kantxan ere horixe da ikusten ari garena. Bai, horreka izugarria, ez, ikusten ari gera, eta hemen ikusi dugu Arbelatxoan Pablo Lasok nola agintze zuen, ez, defenditzeko gehiago, gogortasun gehiagorekin,
ez usteko jokatzei Eskrapi hain errez eta kokatzea baloia nahi duen lekuan, 3 pasekin hor beko zutoinean kokatzen dute behin eta berriro, eta hor poste hortan oso errez jokatzen du Grimauk, eta hor behin eta berriro lortzen ditu, ez? Bai, Slaughterri eman diote hor Alejupa egiteko, Draperrek oso goitik gustoko du. Slaughterrek jokaldi hori, eta pertsonala adierazi diote Basilei Adisi, bigarren pertsonala du Basilei Adisek, eta ez ditu jaurtiketak izango Slaughterrek. Ondoko marratik atera beharko dute baloia zuriek. Eta zonakako defensa berriz ere. Casey Carroll eta Draper. Draperrek keinua, eta pertsonalan ikuste Grimauk egin duela. Hor eskuekin ikutu egin dio. Keinua egin duenean Draperrek, Draper egia esan, ikusgarria da zein abiadakin jokatzen duen. Ze kontrola daukan, baloiaren kontrola, izugarria azkarra, ejekuzioan, ez da? Elektrikoa. Bai, antolatzaile txikia da, ez? Metro bat eta 80 zentimetro ingurukoa, eta kontrolpean ibiltzen du behin eta berriro, ez? Baltimoreko jokalariak baloia. Potxusek sartu du orainitikoa, berandu iritsi da Basilei Adis bere buruarekin asarre, greziarra. Bai, ez da lehenengo aldia. Eta Zisis da. Bai. Hirukoak 10 sartu dituzte dagoeneko Real Madrilekoek, eta iturri hori moztu egin beharko du. Albaldin badu behintzat Bilbao Basketek. Zisis. Bazeukan bidea, Rakovic. Zisis berriz ere. 2 segundu falta dira, jaurtita sartu, ondo, behar du mutilonek. Joku antolatzen duenean, eta hori esan dio Katsikarisek, gauzak ondo ateratzen direla ikusi, berriro ere hirukoa da, ez da sartuko errebotea, Hamiltonen eskuetara, Rakovic lurrera, baita Pilepic ere, hala ere, baloia zuria izango da, nola borrokatzen duten, Felipe Reyes, daukan mehadeak inda hor lurrean ikustea, Rakovic bera ere bai. Gako Arreiesek, eta 2 puntu egin ditu. Slaughterren falta, bultza diolako Rakovic'i errebotean. 38 eta 35. Markagailuan eta hemen Madrileko kirol jauregi honetan jendeak oso gustoko du, maite du Felipe Reyes. Beste kantxa batzutan ezain beste, baina egia esan jokalari aparta da. Rakovic eta Zisis. Jokaldia antolatu zorain eta lagunei taldekidei zer egin behar duten esanez. Pilepic, ez dugu ikusi oraindik. Kroaziarra. Rako hori, Rako barruraino joango da, bere lekua aurkitu. Jaurti bai, baina sartu ez. Ez daukalan erraza Rakovicek, Slaughterrekin eta Reyesekin. Ez eta urratsak egiteko mugan dabil, eta agian horregatik zaleak asarretzu dira, ez, beharekin. Bai, eske ari dira hemen. Draper, Potxus, barrura, berriz ere barrura. 41 eta 35. 17tik 11. Hirukoetan. Ea ba, Basilei Adis. Kanpora, Hamiltonek hortipai, Banengoen, ba? Egiten ditu, Berak bai, baina normalean ez dela hori jaurtitzeko lekua. Eta Basilei Adisi pertsonala isilik egoteko. Bestela teknika daukala eta garbi. Etxetik ere ulertu dute hori. Bada ezpadan. Jezarlekura ere joan da, Jeska Bizkaiakoen aukira joan da. Abisua, mehatxua emanez. Kontu zibiltzeko, berriro olako gestuak egiten baldin baditu. Teknika adieraziko diola eta Basilei Adisi. 41 eta 35. Joan eginda apur bat. Berriro ere batez ere kanpotik jokatuta Real Madrid. Bai, baina ikusita nola dagoen partean ikusten dut indikan aukera guztikin dagoela, ez Jeska Bizkaia.
arazo batzuk bai, egia da, hor ikusten ari gena, Basileisek ez dauka lan erreza, lehen Rudi Fernandez defenditzen, eta hain Potxuz, ez? Potxuzek irutikan iru lortu ditu, iruko marratikan, agian keinu hortan horregatikan erten da itxuan, ez punteatzea, eta Potxuzek erakutsi du, ez? Trebetasuna eta nola irabazi dion, kontaktuaren bila joan da, eta faltatera dion Nahiko Garria. 13-15 da partziala orain, bigarren laurden honetan, Katxikari zaginduak emanez. ¿Cuántas uno? Real Madrid 41, Esclavo Vizcaya de Robinson 35. Pilepitzen belaunean hor reflexa botatzen edo behintzat masajia txiki bat ematen egon da Aitz, Bilbao Basketeko fisioterapeuta. Utsarte hori aprobetxatu, 3:27. Lehenengo zatia bukatzeko Potxiusek izango ditu jaurtiketa libreak. Bai, lehenengoa. 10 puntu daramatza dagoeneko Potxiusek, Miroticek ere bai, Luilek 9 ditu. Bigarrenera esartu egin du Potxiusek. 43 eta 35. 7 hutseko partziala. Real Madrilekoen alde. Mumbrú beraz, jokoan berriro ere, eta baita Herbel ere. Ziziz, bera bakarrik. Ez da noski balekoa jaurtiketa, puntuak ez dira balekoak. Felipe Reyesek egin du pertsonala. Ondo jokatu dute sistema hau, lortu arte hor zerrekitu bat, ez hor alde batetik bestera, eta desoreka bat lortu ondoren laguntza hortan Felipe Reyesen aurka jokatu du Zizizek falta ateratzeko eta bonusean sartzeko Real Madrid. Galdu egin du Mumbruk baloia. Bai, laguntzak egiten dituzte. Bai, laguntzak egiten dituzte, 2-1 defensa eginez hor hemen ikusten dugun moduan, eta berandu xamar bote gehiagi ematen baditu, aukerak izaten ditu laguntzak iristeko. Bai, atzatik datorrenak hori da. Lehen ere gertatu zaio Draperrekin, eta bere buruarekin asarre zen Mumbrú, baina arbitruare begira ere bai, Marmarra altu denean, epaileak entzun dezan, ez da? Baina berari esaten ez da bilela. J.C. Carrollena da jaurtiketa ez da sartu. Errebotea Hamiltonek. Borroka polita hor. Reyes eta Slaughter. Hamilton eta Herbelen artean. Mumbrú. Oraingoan ere ez. Herbel. Oso ondo, baina zer egin nahi izan duen Hamiltonek gero. Txikitu egin nahi izan du baloia. Kanpora Potxius. Bakarri zegoen ba. Beldur nintzen asmatuko zuela. Ez du asmatu. Ziziz bera barrura, bakarrik, 2-1 izango da. 2-1 izango da eta horregatik dago oso posik. Bere buruarekin Ziziz, zabaldu egin diote bidea lagun guztiak. Eskerronez bostekoa ematera, Zizizek ausart jokatu du hor, Draper ja atzean utzita zeukan, eta indartsu sartu da barruraino. Behar ditu honelako jokalariak. Bilbao Basketek behar ditu. Hori da, lehen esaten ari nintzena. Lehenengo Hamilton eta gero Herbel. Bai, erakutsi du Eskrapek ere transizioan jokatzeko aukerak badituela, ez, eta ez bakarrik Real Madrid. Ziziz itxutu egin da, galdu egin du 2-1 jaurtiketa, eta lurrean ikusi du hor Potxius eta itxu joan da. Baloi bila, Mumbruk lasai egoteko. Behar bada etzen egin beharreko pertsonalari. Ez ikusita nola zegoen hor lurrean, nik uste pase hori defendituzkeon ikusi izango zela, ez? Baina hor ikusi dugu nola besoak sartu ditu. Berotuta, lehengo jokaldia eginda, gero ez duenean sartu jaurtiketa librea. Zizizi, egia esan, asko eskatzen diogu, Euroligak irabazitakoa dalako, besteak beste. Eta baita makina baldekutan ligak ere. Orduan, baina ez da oraindik, ez du ikusi oraindik Ziziz onena.
Guk eskatzen diogu, baina zer eskatuko diogu Katxikarizek? Katxikarizek eskatuko diogu, seguru asko zerbait gehiago. Hori da bai, horre pasea ez da ona izan, Pilepitxek eman diona Hamiltoni, baina bronka, herri eta Hamiltoni egin dio. Borroka polita ikusten ari gera, Slaughter eta Hamiltonen artean. Hor da Hamilton, Zisis, azken 2 minutuak lehenengo zati honetan. Bera bakarri sartuko aldaba, hor da jaurtiketa Moz, labur, Slaughterrek. Errebotea, eta badi joa Draper, Potxius, barrura, Reyes, bigei bat izango. Zer jokatzen duen Real Madridek kontrarazoan, lehenengo pase azkarra, Bai, antolatzaile hauekin oso ondo irikitzen dira hegalekoak eta pibota ere iristen da, ez hemen ikusi dugun modua. bai, eta gainera horixe da Lasoren jokoa, ez da? Oso gustoko du joko azkar eta erasokorra hau Pablo Lasok. Igaz, ipini zuen lehenengoz titulua irabazteko beste bere taldea. Orduan kopa irabazi zuen Real Madridek. Baina oso polita da jokoa ikusteko ere bai. Herbel, bakarrik, taulan lagunduta, 2 puntu. 7 behetik, Katxikarizen taldea. Eta hemen gozalei ere, hemen kirol jauregi honetan etorri diren zalei ere asko berriz ere, bita batekoa, Reyesek berriz ere bita batekoa. Oso gustoko maite dute Reyes, esan bezala, hemengo zaleek, Real Madrid zaleek, eta begira ze azken 2 jokaldi egin dituen, Bai, Felipe Reyes ari da betetzen partida polit bat, orain arte. Ez bakarrik erasoari begira, defentsan ere gogortasuna erabiliz, hor oztopatuz lan guztiak, eta atsedenaldi on bat eman ez errotazio honetan, bai begitxi, girotitxi, eta oso ondo ari du betetzen bere minutuak. 8 puntu ditu dagoeneko Felipe Reyesek. Eta valorazioan 10. Herbel eta Mumbrú, Hamiltonek leku hartuta zeukan. Hala ere irten egin behar. Atzekaldera Herbeli. Ez da sartu Uztaian jo eta kanpora. Hor da Draper. Goitibera! Hau. Joku ikusgarria benetan. Real Madrid utzi ezkero, honelako transizioak, kontrarasoak egiten utzi ezkero, agur. Mumbrú eta Hamilton lagun bila, Mumbrú jaurti bai, ez dago pertsonali, Potxius badoa berriro ere, azkar jokatzeko modua dute, J.C. Carroll ez du jaurti nahi izan, azken jabetza delako, esan egin dio, atzetik esan egin dio belarrira. Bai. Lasok esan egin dio, azkena, etzak jaurti. Bestela ez zuen pentsatuko bihar. Baina berriro ere. Baina entrenatzen ikaso egin behar noski. Hor da Potxius, bera bakarrik egin nahi du jokaldia. Bukatzen hasi joan eta ez diote utziko jaurtitzen. Mumbruri bukatu da. Lehenengo zatia 53 ditu Real Madridek, 51 Jeska Bizkaiak, puntu asko oso goitik markagailuak. Josan? Bai, eta partida polita ikusten ari gera, azkarra, teknikoa, taktikoki oso interesgarria, zonakako defensak alde batean eta bestean, misto bat boxangoan iruditu zait egin duela hor Katxikarizek Carrollen gainean momentu batean, kontrarasoak jokatuz, partida oso polita, azkarra, eta bueno, hemen ikusten ari gera, ez, bi talde handi aurrez aurre, baina Real Madrid orain arte erakusten, ez, zenbaki hauekin egoera honean dagoela, eta partido bikaina borobiltzen ari da. 53, Real Madridek 51, Jeska Bizkaiak bigarren zatian ere. Hemen izango gara, atsedenaldi orain. Berrogeta mairu eta 51. Real Madrid aurretik eta begira bigarren zatiko lehenengo saskiratzea Begitxek lortu du errazerra zerditik etorrita. Orain jokua antolatzen Sergio Rodríguez el Txatxo da. Ziziz du aurrekaldean. Lehenengo laurdena Real Madrideko entzat izan da.
bigarrenean ondo aritu dira Bilbao basketekoak, baina hala ere galdu egin dute. Eta horregatik markagailuan orain 55 eta 51. Liderra Real Madrid hirugarrenaren kontra, Bilbao basketen kontra. Oso ondo hor Mumbrú. Lapurtu egin dio Begitxi, baita Rudiri, zer egingo du honek orain? Goitik bera, baina lasai eta poliki. Ez du hor loratu nahi izan, ze bestela hemengo zaleek sekulako txaloak egingo zituzten, honelako baloi bat lapurtuta gero. Gainera gustoko izaten du Rudik, jokaldi ikusgarriak egitea gero top 7an sartzen direnak. Mumbrú, bera bakarrik, borroka bizian ez dago pertsonalik hor. Epaileen eritziz, baina baloia beltza izango da. Berriro ere Begitxekin eta Mirotetxekin, Josan, Pablo Laso orain. Bai, eta ez askorik egin gabe, ies egiten du marka joan, ez errestasun handiz ikusten dugulako ze abiaduraz jokatzen duen, nola tenkatzen du bere defentsa, eta ze zaila egiten da momentu batzuetan errez jokatzea, ez Real Madriden aurka behartuta zaude ondo jokatzea, oreka handiarekin, bestela kontraerasoan edo transizioan hiruko marra bilatuz oso errez egiten dituzte puntuak. Ziziz! Hamiltonen bila, kanpora Mumbrú kirukoa, ez da sartuko, eta errebotea zuria zen. Begitxek erraz ikutu du, baina baloiak ies egin dio. Ez zeukan hor beltzik inguruan, seguruenik ez dio inorkesan bakarrik zegoela. Pablo Laso ala ere txaloak nola aldatu duen Real Madrid. Pablo Laso lagunarotik joan zen, ekarri zuten, hor da Herbelen jaurtiketa, bai, ondo! Beste 2 puntu beltzentzat. Baina, hainbeste urtetan nora ezean ibili den Real Madrileko saskibaloi talde hau, ez da? Nola aldatu duen Pablo Laso. Bai, apustu galanta egin zuten Ettore Messinarekin, eta hor ikusi genuen orain dela egun gutxi ere txeskan arazoak izan zituela, ez Barcelona aurka jokatzeko. Eta badirudi Ettore Messinak ezin zuela zuzendu talde hau, baina begira Pablo Lasok bere alaitasunarekin jokoan eta bere filosofiarekin lortu duena. Herbelek errebote hartu du, pertsonala egin dio bai, Begitxek eta sartu egin du gainera. Zen jokalari segurua den Herbel sasoi honean dagoenean. Beti txirriki, lan egin, lan beltz eta gainera puntuak. Eta Real Madrilen kontra, jakin badakizue, hemen jokatutako dela Herbel. Real Madrilen kontra ere partida handiak egiten ditu normalean Herbelek. Oraingoz, 10 puntu, 11 ere bai. Txatxo orain, Sergio Rodríguez jokoa antolatuz zurientzat, Ziziz Julen atzetik, korrika bizian Sergio Rodríguez berriz ere jaurti bai, eta baita sartu ere. Oraingoan antolatzaile bitxikien arteko jokaldia eurek bakarrik egin dute, eta sartzea lortu gainera. Bai, ala ere esan behar dugu, ez? Real Madrilek lortzen dituen porcentaiak izugarriak direla, baina gaurko partidan harrigarriak esango nuke. Bai, egia da, ligako erasorik onena dela Real Madrilekoa, txapela Hamiltoni, hor da Hamilton oraindik ere, eta Herbelek azkenean, ikutu, atzamar puntekin ikutu, eta barrura, Herbelena, Hamilton gustora dabil Begitxen kontra borrokan. Sergio Rodríguez, 7 segundu gelditzen zaizkio, keinua Rudi Fernandezek, Mumbrú dauka aurrean, barruraino sartu, eta egin du barneraketa, bukatu ere bai, nagusi. Hau ere NBAtik edo NBAtik etorritakoa, lehenengo lokauta zegoenean eman zituen hemen hilabete batzu, berriro joan zen, baina orain ja Madrilen urrengo urtetarako Rudi Fernandez, bitxaketa una da, handia da, pertsonala egin diote hor Mumbruri, eta gainera mediatikoa da, eta Madrilen hori beti da, garrantzitsua. Bai, eta hemen ikusi dugu ez nola gelditu dan azkeneko jokaldian Mumbruren aurka jokatzeko moduan, beha badaki Mumbrú baino azkarragoa dela, eta buruz ez gainditu du bere defensa, baina Mumbrú bere argudioak erabiliz, erantzuna hor ez, peko zutonea eramanaz, lortu du ez, falta bat ateratzea. Mumbrú bestaldean orain, jaurtik eta libreak eginez, lehenengoa sartu egin du. Eta
Baita bigarrena ere. Llull, Sergio Llull, kantxaren beste puntan dago. Beti ere, uso pasan. Begira, alaxe uzten du Pablo Lasok beti jokalari bat kontrakoak jaurtik eta libreak egiten dituenean. Sergio Llull. Kanpoko jaurtiketa eta sartu Miroticek. Mirotic ere hasieran jokatzen egonda, gero jezarri egin du Pablo Lasok. Gogoan izan, ostiral gauerdian iritsi zirela Ljubljanan jokatu zuten. Hango Olimpiaren kontra Euroligan Real Madrilekoek irabazi egin zuten, bakarra galdu dute eta lehen Josean Aldalurrek esan bezala aurten Kimkiren kontra baino ez dute galdu Real Madrilekoek, Endesa Ligan porrotik ez, eta Euroligan ere bakarra, baina ostiraletik larumaterako gauerdian etorri, eta gaur ari dira jokatzen eguerdiz, eta oraingoz ez dirudi nekatuta daudenik. Azken laurdenean igarriko alda. Ez dut uste, horrelako talde luze, bai oso erretari da jokatzen, gozatuz gainaz. Bai ba, eta gainera normalean beti esaten dute, ez da? Onena partiduak irabaztea dela nekea ez sentitzeko, ez igartzeko. Noski baiet, eta horrelako partidatan gainaz prestatu gabe ere ondo jokatzen diren partidak izaten dira, ez? Ezautzen dira nahiko ondo talde hauek, eta pentsatzen dut denbora gutxi izango zuela Pablo Laso bere laguntzaileekin prestatzeko Eskar Bizkaiaren aurkako partida, baina hala ere ikusten ari gera, ez? Oso errez jokatzen ari dela, konfiantza izugarria daukala talde honek, eta horregatikan, ez? Asmatu ere asko ari dira egiten, Izugarri, porzentai harrigarriak iruko marratikan, hoeta basaiak era 13 sartzeko, pentsa, ez? 61 bateko porcentaia lortzen ari da Real Madrid, iruko marratikan, eta horrela ezinezkoa da. Eta beste aldean, nik esango nuke, Eskar Bizkaia ari dana betetzen partidak oso txukuna. Bai. Duintzua baino, ez dula lortzen, ez? Hainbesteko porcentaia hurbiltzeko zerbait gehiago marka joan, baina area bandikan, 15 minutu hauetan, nik uste dut aukera izango duela, ez? Bere defensarekin zerbait gerturatzeko marka joan. Ea ba! Ez da iruko jaurtiketa sartu Miroticek errebotea, berriro ere Sergio Rodríguezek, ez da bigarrenean ere, orain errebotea Hamiltonek, ordoa Ziziz, bizkor jokatuko aldu oraingo honetan, Mumbruk irukoa, Barrura! Mumbruren irukoa, azkar jokatuta oraingoan Bilbao Basketek ez ustean harrapatu ditu zuriak, 69 eta 57. Berriz ere zonakako defensa ona lehenengo? Bai, zonakako defensa berriz ere, bieta irukoa, ez babesteko zerbait faltak, 8 jokalarekin ari da jokatzen Katxikariz. Baina oso ondo zatitzen du hor pazientziarekin Real Madridek eta konfiantza honekin zaila egiten da. Jokalari aparta ditu, hori da, jaurtiketak egiterakoan jokalari apartak ditu, eta orduan zaila benetan. Herbel barruan dago, ez dagoela pertsonalik diote epaileek, eta orain joku azkarrean joan egintzaio beheko pase pikatua hor Rudi Fernandezi. Llull ez da iritsi, barkamena eskatu dio Rudik. Edertu egin nahi izan du, behar bada behetik eman da. Mumbru, irukoa berriro ere ez da Hamilton, ez zuen espero hor Hamiltonek, ez da sartuko errebotea Sergio Rodríguezek eta pertsonala egin behar izan diote. Zizisek ikusi du, bazi joala, baina kendu egin du eskua, ez du egin nahi izan. Hogeita lau jartu ditu irukoetan Real Madrilek eta 14 sartu. Sergio Rodríguez eta Rudi Fernandez, horba beste bat. Oraingoan ez, Grimauk errebotea. Mumbru daukaz zai, baina berak esan du, neonek emango diat goraino. Mumbru poste txikira. Hamilton, ara, goitik bera esku bakar batez. Dotorea. Eta ezkerrez. Dotorea ikusgarria, txistuak hemen, baina noski. Gustatu egite zaio batetik Hamiltoni, eta bestetik bakar-bakarrik zegoen, bazeukan egitea jakina. Sergio Rodríguez eta Rudi, jokoan elkarrekin, Grimau defensan, berriro ere jaurti egin dio, baina oso behartua zen, errebotea Mumbruk, bai, ondo, lagunaren bila egon beharko du.
Grimaurentza zen, baina Rudi oraingoan oso ondo, Hamilton. Ez dute asmatu, baina jolasean etorri dira, Jolasean etorri dira kontrako saskira, entrenamentuetan bezala to hartzakik, azkenean pertsonala, eta utxartea, baina izugarri bizkor eta erraz jokatzen dute aurrera egin nahi dutenean Real Madrilekoek. 72 eta 49 markagailuan, 2:46 falta da, 3. laurden hau bukatzeko. Josan asko hobetu beharko du Bilbao Basketek partidua irabazteko, hortxe daude, ez dute alde egin nahi, baina Real Madridek horrela asmatzen baldin badu, oraingoz nagusi dira zuriak. Bai, zaila da, ez Jeskrapentzat, baina hala ere partida polita ikusten ari gara, ez partida txukuna ari da betetzen Jeskra Bizkaia orain arte, zenbaki honak, bere zenbaki izan dago. Baina ezin gehiago defenditurik agian, ez lehen aipatu dugu, Real Madridek bidaia luzea izan duela, ez baina Jeskrapek ere zailtasuna ditu, ez ikusita noiz jokatu zuen, nola, zer luzea jotzen bere partida Eurokapekoa, eta 8 baliabidekin ari da egiten aurre, ez Real Madrid haundi bati, eta pentsatzen dut, oaindikan zerbait esatekotan izango dela, ez. Espero dut jaistea zerbait, agian 3,3 porcentaiak Real Madridenak, baina bestela jai dago. Rakovic eta Hamilton ipini ditu berriro barrukaldean orain. Katsikarisek eta txikiak Ziziz eta Grimau. Beraz, normalagoa esango nuke, bostekoa, ohikoagoa. Mumbrú hiru moduan arituko da, Katsikariz, bizarra ikutuaz, eta Mirotic, dudari gabe, Endesa Ligan dagoen jokalaririk onenetariko bat. Datuei begiratu ez gero bai behintzat, eta baita Real Madridi zer ematen dion ikusita. Miroticek, datuei begiratu ez gero behintzat, rankinean 18tik gora egiten ditu, puntuetan 14tik gora, 6 errebot ere bai, sekulako jokalaria da. Eta gainera, begira zein guru daukan, Hamilton, bera bakarrik nahi zuen barrura sartu lehenengo pausoarekin, Reyes gaindituta, personala egin dio, bigarrena. Sendo dabil Real Madrideko taldea, ez berdin jarraitzen du ondo defendituz, presioa eginez, segundu batzuk agortzeko, geho oso ondo zaintzen du kanpoko marra, eta hor Hamilton erdi salduta gelditu da, ez du aurkitu hor taldekideeko jokalari bat pasea emateko, eta erabaki du jokatzea hor Zizizen blokearekin. Hamilton da oraingoz, balorazio handiena daukan beltza, gizon beltza, Bilbao Basketeko jokalaria, dagoeneko 11 puntu egin ditu, 14 sartu ditu Mumbruk eta 13 Herbelek. Herbelena ere partidu aparta. Sergio Rodríguez. Eitz eta Llull. Barruruntza begitxi, Rakovic dauka defentsan. 3 segundu. Eta begitxena. Bai. 3 segundu eman ditu zona barruan. Eta berriz ere ondo defentsan. Bilbotarrak. Sergio Llullentza dira txaloiek. Izan ere, Sergio Llullek ere gora egin du, Orain 2 urte ikusita zertzen, nik uste Pablo Laso etorri denetik konfiantza handiagoak ari dela jokatzen, eta dituen doaiak ere hobeto erakusten ditu kantxan joku molde honekin. Ziziz. Bera bakarrik, barrura, Hamiltoni eman, eta urratsak. Irterako urratsak egin ditu bai. Nik uste barrutik nahi zuela, eskubiarekin sartu, eta gero Reyes gain-gainean zeukala ikusi duenean berriro kanporantza atea behar izan da, eta hor urratsak egin ditu bai. Sergio Rodríguez, Reyes eta Potxius. Potxius da orain berriz ere jokuan. Hau da rotazioa. Rudy Fernández
Reyes, personala eta 2 puntuak. Zenbat, 2-bateko ateratzen dituen Reyes. Bai, hoi ezinezkoa da, ez? Baina hor oso ondo kokatzen da Felipe Reyes, espazio asko hartzen du. Eta beak hemen ikusten dugun moduan irabazten du, ez? Bere gorpuzkerakin lekua eta horrelakotan gutxitan barkatzen du. Eta laugarrena du, Grimauk. Laugarren falta da, Grimaurena. Horregatik dago, Asarre. Katxikariz eta epaileei berriketan. Mumbrú, minutu eta 30. Mumbrú eta Rakovic. Rakovic entzazen, hala ere, zapatilarekin ikutu du Rudi Fernandezek. Eutsi egin behar dio Bilbao Basketek, badakigu asteazkenean partidu luzea aukizuela, luzapena jokatu behar izan zuen, hain zuzen Buduñnosten kontra Eurocupen. Egia esan lehenengo zatian oso gaizki ibili zerelako. Sergio Rodríguez entzat. Atzetik zetorren Grimau bada espadan, baina saskia balekoa izan da. 78 eta 71 badi joa Real Madrid, 17 puntu orain goitik. Orain arteko diferentziarik handiena. Akatzak oso garesti ordaintzen dira Real Madrilen aurka. Beldur nintzen ba, erasoan ez ote zioten hor Grimauri adieraziko, baina defentsan Potxusi, hor dago jokaldia errepikatuta. Bai, bere gainea joan da mugimenduan, ondo pitatutako falta izan da hori. Eta hori lehen lapurtutako baloia. Bizkor ateratzen dira, Arin eta azkar. Kontraerasora ere Real Madrilekoa, Grimauk ez du asmatu lehenengo jaurtik eta librea. Bigarrena bai, 78 eta 72. Sergio Rodríguez eta Potxus. Zaleak hemen gustora, gozatzen ari dira orain Real Madrid zaleak. Sergio Rodríguez, Rakovic dauka gainean. Eta pertsonala. Eslauterrena da pertsonala, bigarrena du. Hor da jokaldia errepikatuta bai blokeora joan denean. Zizisi, egin dio pertsonala. Hor da Greziarra, ea ba. No. Eta orain erasoan. Rakovicena bai. Hasi dira ba. Baina hasi dira epaileak erabaki asko hartzen, jokua gelditzen, apurtzen. Bai, orain arte neko txukun eraman dute lana, ez? Ikusita gaina ze garbi joan dan partia orain arte, baina bai Pérez Pizarro, Araña eta Ruben Sánchez Gipuzkoarra, desagertuta ia, ez dakit ze premia daukaten, ez? Orain agertzeko. Ez. Ze partidua, bai, egia da, partidua ez da gogorra, egia esan, defentsak bai, gogorrak dira, baina ez dago joko zikinik, eta ez dago gainera jokaldi beste mundukorik. Beraz, utzi bai jokatzen, Ziziz, errebotea Rakovicek hartu du eta balorazioan 1 puntutan dira orain Real Madrilekoak. Rakovic, urratsak Rakovici, ez dago konforme bere buruarekin mutila. Eta utxartea izango da azken 4 segunduak, ia 5 segundu falta dira. Eta jokaldi hori antolatzeko utxartea izango dute bi entrenatzaileek. Diferentzia 16koa da, 78 eta 72. Orain arte, 3 laurdenetan Real Madrilekoan nagusi izan dira markagailuan. Bai, eta NBA-ko zenbakiak ikusten ari gara laurden guztietan, ez? 28, 25 eta 25 dagoeneko 3. laurdenean Lasoren jokalariak, eta esan duzun moduan, horrek eramaten du balorazioa 100 puntutik gora, 3. laurdenean. Eta 25 puntutik gora laurden bakoitzeko, nek esan nahi du eunere ere iritsi litekela Real Madrid. Jeska Bizkaiaren kontra, eta Jeska Bizkaia defentsan talde ona da. Eta beraz, lehen esan ditugunak, ez da? Batetik ez dago Morman, bestetik ez dago Raúl López, horrek esan nahi du
zortzi gizonen artean egin behar dutela lan, pile pitxere egia esan ez dugu ikusi orain arte. Ematen dizkio minutuak Katsikarisek, lehen berarekin barriketan esaten zian, baina Kroaziako herri txiki batetik etorritakoa da, eta oraindik ez da taldean behar bezala sartu. Sekulako jokalaria da, baina behar du aurrera pausua eman. Ea gaur emateko moduan den. Ez da sartuko jaurtiketa hori, egia esan ondo antolatu dute, baina ez da sartu. Bukatu da 3. laurdena, 78 Real Madrilek, 72 Jeska Bizkaiak. 10 minutu falta zaizkio Real Madrid eta Jeskapen arteko partiduari. Lehenengoa 3. kontra Endesa Ligan, eta zurien mamuiltza da. Bilbao Basket alaxe izan da azken urteotan, gogoan izango duzu orain 2 urte, final aurrekoetan, orduan kanpoan utzi zuen Real Madrid. Bilbao Basketek igaz ere Euroligako final aurrenetik kanpo, dena den orain arte ikusi dugunaren arabera, gaur behintzat nagusi dira zuriak. Hala ere, 16 puntukoa da diferentzia, baina badakigu Jeska Bizkaiak ez duena sekula amore ematen. Da bestela lekuko Buduknosten kontrakoa. Jaurtik eta 3koa zen, eta sartu eginda 2koa. Ez dakit azkenean Rakovicek edo Herbelek ikutu duen, baina sartu eginda. Herbelen pertsonala. Bai, nik ondo ezautzen dira Felipe Reyes eta Axel Herbel, eta hor helduta zeukan mozketa hortan. Eta baina esaten eizitzaion, ez epaileari. Bien pitao, ondo pitatuta dagoela. Askotan egindako borrokak izango dira horiek. Entrenamentu askotan ere bai. Karol bera erditik. Ondo sartu da, aspaldian ez dugu ikusi Karol, baina hemen da. Lehenengo 2 puntuak. Hemen da. J.C. Carroll. Kanpotik ez du jaurtitzen asmatu eta barrura sartu da. Basileiadis eta Zisis. Slaughter ondo, orain bai, oso ondo orain. Zisis eta Rakovicen arteko konexioa. Sarriago ikusi nahiko genituzke horrelakoak. Pikanroa ondo jokatu du, bai, jarraipena hor. Eta pasea bikaina izan da, Zisis. Berriro ere Zisis. Karolek utxe egin du eta 3koan. Rakovicek eskuak jasota, esan ez moduan ni ez nabil ezer egiten. 2 etorri zaizkio Mumbruri, azkenean Rakovicek jaurti ondo! Oso ondo azken 2 erasoetan. Bilbao Basket eta hurbiltzen poliki-poliki. Josanek betik esaten duen bezala. Lehenengo orain 10ko diferentzia horretara iritsi. Hori da helburua, poliki-poliki helburuak betea zuateko. Hortxe da biltza, ez, ondo defendituz gainaz, baina ez du aurkitzen hainbesteko errestasuna Real Madrilek. Tamalez baloioi. Pena handia, defentsa ederra izan da, eta azkenean Rakovic bakarrik zegoen. Ez du lertu gordera zala. Esan egin diote, Esan egin diote bakarrik zegoela. Hor esan diote bakarrik zegoela. Baina, ies egin dio baloia. Karol, ez! Eta errebotea, azkenean Reyesek. Nola beti Reyes. Errebotearen usainean, eta aurkitu egiten ditu. Doaia dauka horretako Felipe Reyesek. Sergio Rodríguez, bera bakarrik, ez, errebotea Zisisek. Ondo, ea jokaldia, bera bakarrik bukatzeko moduan den. Ederki etorri da Mumbrú eraso horretan laguntzen, eta sartu egin du. Arduratuta, Pablo Laso, 10ko diferentzia horretara iritsi egin delako. Bilbao Basket barruan dira, partiduaren barruan dira bilbotarra, Josean. Bai, 2-8ko partziala orain sartu dio, eta ez detu lertzen oso ondo, ez, Lasoren jokalari enpresa ikusita ze aldea zeukaten 3. laurdenean bukaera hortan, 16 punturen aldea, eta berdin jarraitzen dute, ez, azkar jokatuz, presaren presa, eta pentsatzen den Lasoren ustartea izango dela txukuntzeko pixka bere defensa eta lasaitzeko erasoari begira. Esan dugu lehen, Euroligan ostiralean jokatutakoak direla, eta gero gauerdian bidaia egindakoak, beraz entrenatu apenas egin dute gaurko Real Madrilekoek, eta nekea askotan ez da gorputza bakarrik izaten. Burua ere bai, ez da?
gorputza ahulduta dagoenean, erabakiak ez dira hain dizdiratsuak izaten, ez dira beti zuzenenak izaten. Ea ba, horrelakoren bat gertatzen zaion Real Madridi Bilbao Basketen euskal taldearen mesedetan, noski. Fisiko atletikan ez dauka arazo gehiagirik Lasok, ez ala ematen du Lasoren jokalariak prest daude minutu asko jokatzeko, errotazio asko egiteko taldea dauka, eta pentsatzen dut fisiko atletikan arazo gutxi izango dituela, ez? Agian, psikologikoki ikusita ze aldea zukaten orain arte, eta hurbiltzen bada Jeskrap Bizkaia, agian urduri jarriko dira Real Madrileko jokalariak. Llull, Potxus eta Karol dira orain txikiak. Reyes eta Slaughter handiak Real Madrilen. Sergio Llull, jaurti eta sartu. Ondo defendatuta zegoen itxuraz jokaldi hori, baina sartu egin du Sergio Llullek. Ardura zizizena izango da orain. Bestaldean, Herbel laguna behar du. Aurkitu du berriro ere greziarra. Pertsonala, Slaughter itxu etorri da, eta pertsonala egin dio Slaughterrek. Zizi, beraz, baloia berriz ere beltza izango da, eta kontuz, datu polita da, Llull kantxaren bestalderaino etorri da baloi bila. Ez du askotan ikusten horrelakorik. Bera irabazten doaz, alde batetik, eta bestetik lagunen batek edo laguntzaileen batek edo kantxan dagoen beste norbaitek baloia ekarri ordez, bera etorri da. Mutil hau elektrikoa da, eta ez dakik geldik egoten. Ara, Potxus! Barrura! Irukoa Potxusek. Lasok eskatutako utxarteak mesede egin dio, Bai, berriz ere lasaitasuna, ez oain desorekak lortuz kontrarasoan, eta ez baldin badu Jeskrapek oreka lortzen balantzionarekin erasoan jokatutakoan. Aukera izango du Real Madrid transizioan edo kontrarasoan bukatzeko jokaldiak. Herbelen aurruneko jaurtiketa zen, ez du asmatu, baina hor da berriro ere errakori laguntza emanez. Basilei Adiz, kanpora atera behar. Herbel barruan zegoen, Slaughterrekin borrokan, personala egin dio Slaughterrek, bai. Garbi gainera, jan egin du eta Herbelen mugimendua. Laugarrena da Slaughterrena, aldaketa orain pivotetan. Hamilton barrura eta Rakovic atzeen apur bat hartzera. Posteko balorazioa besterik ez dauka Rakovicek orain arte. Bai, 9 puntu lortu ditu, baino akatsa askore bai, ez? Hor biko jaurtiketetan 7-tik 4, eta errebote bakarra daramatza, ez? Jokalariak, eta pentsatzen dute agian horregatikan bere balorazioa 5 puntura jatsi duela. Erasoan Real Madrid orain. J.C. Carroll. Sergio Llull, bera jaurtiko du irukoa. Ondo, oso ondo defendatu dio Hamiltonek, eta hundia da Hamilton. Herbel. Hamiltoni. Eta pertsonala. Slaughterrena baldin bada, 5. da. Slaughterri edo Reyesi. Reyesi. Eman diote azkenean epaileek. Eta 3. du Reyesek. Hor da jokaldia errepikatuta. Behan egin omen du hor. Reyesek pertsonala, Hamiltonei jaurtiketak. Bai, lehenengoa bai. Bai, eta hortxe jarraitzen du Jeskrap Bizkaiak, ez? Laso ez dago indikan oso lasai ikusten dulako, ez? Jeskrapek berdin jarraitzen dula partidan sartuta, 10 punturen aldea, baino asmatzen badituzte bi jaurtik eta 3 kamarratikan, hortxe daudela, ez? Berriz ere markagailuan, eta agian. Bai, falta, erasoan izan da, neko garria. Baina zuk esan dagoa lehen, Josean, ez? Zenbat bider. Trapuzarrak izango dira hortarten. Bai. Ete dute horrela. Ez dago konforme Reyes. Lurrean, Herbel pertsonala. Bilbotarren alde da, eta beraz, jokoa gorantza Zizisek eramango du. 12ko diferentzia, baina ez du amore eman nahi. Bilbao Basketek, Basilei Adiz, ez daukai aurtitzerik, beraz barrura egin behar. Eta pertsonala berriz ere, Laso zutan. Eta hemengo jendeare bai, ez dakit zutan bere jokalariekin dagoen, Karrolekin edo epaileekin, baina
Eta horixe provokatu du, hemengo zale guztiak. Baina, oso ondo jokatu du Basil, izek, ez? Errez irabazi dio ondoko marra, Karroli, eta bi hiru laguntza joan dira egitea jokalari greziarra, eta hor trebetasuna handiz lortu du, ez? Slaughterren 5. falta. Bai, Slaughter iezarlekura. 2-0petik, -2ko valorazioarekin joan da. Basilei izena ere ez da oso ona gaurko partidu honetan. 9 puntu daramatza, baina 2ko valorazioa besterik ez. Sergio Llull, 10ko diferentzia berrirore, ea ba, defentsa on bat. Entrenatzaileek beti esaten duten moduan, gero erasoan asmatzeko, Reyes eta Hamilton. Erbeli orain pertsonala. Hirugarrena du. Mirotic defenditzen ari zan, eta agian hor zeharkako blokeo hortan zerbait egin du, ez? Besoak erabiliz. Reyesi jaia baloiarrekiez egin dio. Orain, J.C. Carroll da, Sergio Llullen hirukoa, baita sartu ere. Hau da, hau partidua Sergio Llullena. 14 puntu daramatza. 21ko valorazioa dagoeneko. Bai, 7 jaurti ditu eta 4 sartu. Zizizena ez da sartu. Errebotearen bila, Grimau. Hamiltoni eman, berriro ere Hamiltonek jauzi egin beharko du ba. Eta pertsonala egin diote. Haserre Reyes eta keinua hori ez da. Keinu hori ez dago egiterik. Epaileek ez diote adieraziko teknika, baina hor lehenengo Grimau, gero Hamilton. Hamiltonek berak, 1, 2, atzetik etorri eta egin du pertsonala Reyesek. Eta jesarlekura bada ez bada ere Pablo Laso. 5. zelako, bai, 5. da, hori da. 5. da Reyesena, beraz, Slaughter eta Reyes 2 pivot, dagoeneko jesarlekuan eserita 5 pertsonalekin, hori izan dezake zuloa, ez da, Real Madrilek? Bai, agian, bai, ez, aukerak hortikan etortzeke, ez, ikusita gainaz nola dagoen partida, eta zergatik ez, oain presioa egiten, ea lortzen duen zerbait gehiago, ez, lapurketaren bat, eta hurbiltzea zerbait gehiago. Hendikan 4 minutu luze, 4 minutu tardi gelditzen dira, eta zergatik ez, pentsatu eta partiduan dago, bai, Jeska. Sergio Llull, kanpora, jaurtik eta sartu egin du J.C. Carrollek. Hau da, hau, kanpotik nola ari diren asmatzen Real Madrilekoa. 32 jaurti dituzte. Eta 17 sartu dituzte dagoeneko. Eta ACB-ko errekorra. Oso ondo Grimau. Partida batean hortxe izango dago. Inguruan. Bai, 19an dago ACB-ko errekorra irukoetan 19an dago, 17 sartu dituzte dagoeneko zuriek. Ez ditzatela gehiago sartu, ez dezazela gaur behintzat. Errekorrik hobetu, euskal talde baten kontra ari dira eta jokatzen. Erlojuari kronoari begira, Llull, keinua, batera eta bestera eta sartu. Hau da, hau, partidua Sergio Llull. Bai, haze partida bikaina diren jokatzen. Bai, ez bakarrik antolatzerako orduan, baita puntuak egiterako orduan, asistentziak ematerako orduan, 16 puntu ditu, 6 asistentzia, eta 24ko valorazioa. Errebotea, Miroticek. Bazirudien bai egin barziola. 3 minutu pasatxo. 83 eta 69. Real Madrid eunera iritsiko dela garbixe mar dago. Potxus eta Grimau. Keinua alde batera eta bestera. Lantzen, jokaldia lantzen. Eta Grimauri, pertsonal. Ez falta arrunta bat izan. Bai. Hor da. Lehenengoan, bigarrenean. Oso lapurtu dio. Bai, eta gero ebatu egin dio atzetik. Gerritikan. Hori da, ebatu egin dio atzetik, baina partzial honetan Jeska Bizkaia goitik da. 15 eta 17, 3 minutu eskas. 2:49 falta dira.
partidua bukatzeko ez du galdu nahi. Jeskra Bizkaiak eta azken hartzerako, azken aleginen arte iraun egingo dute partidu barruan. Konitzagun ba, entrenatzaileak. Luego Costa, y jugamos con la bola aquí, ¿sabes? Se van a cambiar. Pero si sale sin... Vamos. Hamalaukoa da diferentzia Real Madrilen alde, baina lehengo asteazkenean ere ikusi genuen, egia da orduan Buduknost zela, eta Buduknost talde txikiagoa da, talde desente gazteagoa da, eskarmentu gutxiagokoa, baina partidua galduta zegoela zirudienean, buelta eman zion norgehiagokari Jeskra Bizkaiak, eta gauza handiak egiteko kapaz badirela erakutsi zuten. Gainera Mumbruk eta Herbelek eta hemen Real Madrilen egon da gero, jakina, azkene aleginen arte emango dute daukaten onena. Sergio Llull, Karol. Mirotitzen bila zegoen horreztu aurkitu. Rudi Fernandez. Mumbru dauka gainean, atzekaldetik jokoa Rudi Fernandezek, badoa bere kontra eta sartu. Baloia utziaz, zuk lehen esan bezala, Josean, Mumbruri neurria hartuta dio Rudik eta buruz burukoa egiten dio. Baina gazteagoa da, eta badaki ez, alboko mugimenduak azkarragoak egiten ditula erosari begira Rudi Fernandezek eta Orpin eta berriro jokatzen du bere auka. Hiruko jaurtiketa zen, Basileia izena, sartzekotan izan da. Pertsonala eman diote gutxienez eta jaurti egingo du orain. Hiru jaurtiketa izango ditu bai, Basileia izek. Bai, hori da. Lehen esandako jokaldia. Alboraka mugitzea gehiago kostatzen zaio orain Mumbruri Fernandezi baino, adin diferentzia eta Rudi Fernandez gainera jokalari aparta da. Lehenengoa bai, Basileia izek. 15koa diferentzia orain. Bigarren ere bai, jaurtiketa libre guztietan asmatu du Basileia dizek. Eta baita hirugarrena ere. Hemen norbaitek sirena horza ipintzen du martxan. Bilbao Basketekoek jaurti behar dutenean, baina ondo oraingoz jaurtiketa libreetan Bilbao Basket. Ondo, trap hori oso ondo egin dute Jeskrapeko jokalariak eta hemen Basileia eta Mumbruren artean ez du faltarik pitatu eta... Eta zein eta Sergio Llull gainera. Sergio Llull oso antolatzaile bizkorra da olako egoeretarako. Ea ba, Mumbru! Berak jaurti hirukoa, ez da sartuko, errebotea Karolek. Kontuz, kontraroso egiteko moduan dira eta Mirotic zai zegoen, ez ba. Lasaiago jokatzea erabaki du orain. Bai, kudeatzen joango dira, ez aldea, ikusita nola dagoen partida. Txapela Herbelek begitxi ikusgarria benetan. Gure mutur aurrean hemen aurrean izan da. Ziziz, kanpora atera behar Mumbrurentzat. Mumbruk orain, Hamiltonek alde batera bestera eta pertsonala. Pertsonala adirazi dutela. Oinarekin egindako jokaldi polita Hamiltonena. Begitzen laugarrena. Baina hor da, lehengo txapela. Ikusgarri benetan. Herbelek ez duela beldurri bagenekien, jauziare badauka oraingoz. Eta igerri egin dio hor Begitxi. 1:34. 11 puntura ipini ezake diferentzia Hamiltonek. Gaur ere Hamilton izango da partiduko jokalaririk onena Bilbao Basketen. 25 puntuko balorazioa dagoeneko. Badoa, Sergio Llull. Keinua besterik etzen, segundu batzuk irabazteko. Herbel dauka. Aurrean. Ez du Rudi Fernandezek jaurti nahi. Erditik bai. Eta baloia oraindik zuria. Baloia oraindik zuria izango da. Baloia oraindik Real Madrilekoa izango da.
Ez da ezer gertatu dior, epaileak. Hamiltonek ez zuen Epaile espero, ez? nagusiak, Perez Pizarrok. Ez horrelako errebote ustelo bat izatea. Eta hor, ies egin dio, eskutartetik. Begitx eta Sergio Llull. Azken minutuan sartuko gara. Sergio Llull bere lagunak nola dauden kokatuta begiratuaz. 10 segundu falta zaizkio jabetza honetan, da orain bai, orain mugitzen. Hamilton dauka parea, kanpora. Mirotici. Herbel lurrean, jaurtik eta Karolek ez da sartuko. Errebotea ala ere Rudi Fernandezek. Errebotea luzetxo joan da. Txaloak hemen Zalek. Baina ez du irabaziko Jeska Bizkaia gaurko partidua. Ez, merezimendu. Lider jarraituko du. Jokatu du Lider jarraituko du Real Madrilek. Hor da berriro ere kanpoko jaurtiketa bat eta sartu egin du J.C. Karolek. Azken jabetza, holax esan dio. Mumbruk esan dio. Si, lasai, azken jabetza da eta hemen ez daukate defendatzeko asmo handirik azken 10 segunduetara arte Real Madrilekoek eta rekorretik, hirukoen rekorretik batera geldituko da Real Madrid. Ziziz, pertsonala egin diote hor Hamiltoni. Hala? Ez, urratsak. Hori da, urratsak adia izkiote hor. Urratsak. Bai, garbi. Urratsak adia izkiote. Bukatu da partidua. 88 eta 84 irabazi du Real Madrilek. Diferentzia 14 puntukoa izan da azkenean. Real Madrilek lider jarraituko du 7 irabazita eta bat bera ere galdu gabe. Madrilen Real Madrid garaile 88 eta 84.